Egun on guztioi. Apirilaren 27ko data duen legez besteko proposamena irakurri ondoren, batek antzematen du intentzioa daukala. Intentzio zuzena gaina. Da hori gutxi ez balitz, gaur transatutako erdibideko horrek konfirmatu egiten du. Impresioa da intentzioa. Hau da, Estatuko aurrekontutaz ari gara, ez dago propio euskal gairik, ez dago, badakit giza eskubideek, eskubide sozialak eta pensioak gugan eragina dutela. Baina gai propio esan nahi dut, lurralde batean kokatzen dezuna, edo eskumen batean kokatzen dezuna, ez dago, eta ez dago laxo horirik. Proposamenean, zatik zuen intentzioa da, besteak beste, 155 babesten du horren sinadura lortzea. Sozialistena. Ezke hoi da jokua, ezke hain da xinplea, zergaitik desagertzen da, hemen ez da aipamenik egiten, ez Katalunia, ez 155, ez da, ez da aipatzen. Zergaitik, sozialisten botoa behar dezutelako. Jipoi bat, zuzenean Eusko Jaurlaritzari edo PNV-ri emateko. Hori da intentzioa. Eta horrek behartzen zaitue, debate bat, erabat registro espainoletan egitea. Marian Beitialarrangoitiak antzeko gauzak esan zituen atzo, uazen foroa. Baina, PNV kritikatu nahi baldin bada, politikoki, emandako hitz ez duela bete, eta gai horiek, ez tabaidatu dezakegu. Baina, hango debatea ez ekarri honea. Eta ez hemen erabili sozialisten posizioa Jaurlaritzari eurre emateko. Sozialisten posizioa, 155 inguruan, alegia. Eta izan nahi dan, nirekin batea izketan, baina ikusten detena da, dagoela alako gaixotasun bat, ez da gaixotasuna bezala deitu, baina dago PNV dependentzi bat. PNV dependentzi bat, politika egiteko garaian, da izan zaitezte aske libre proposatzaile nahi zutena, baina PNV-en arrastoa jarraitzea beti ez da txarra izaten. Baina PNV fiskalizatzea orduro, egunero, beste zerbait egiten dakizuela, erakutsi, politikan ere. Zatikan, hori esan da, ni bai esaten dut, eta autokritika eginez. Ez dugula bete mandako hitza. Egia da. Guk geure burua behartu egin genuen, egin dugu, 155 desaktibatzen bitartean ez genuela aurrekonturik onetsiko. Hori publikoki eta ozenki izan dugu. Beste inork ez du egin hori, Zuek ez dezu egin. Da Podemosekoak are gutxiago. PNV bere buruari jarri dio baldintza hori. Desaktibatzen bitartean ez ditugu presupuestoak babestuko. Da horri biligea. Alegina izan da erabatekoa. Ahalmena mugatua. Ez dugu lortu. Desaktibatzea. Ez dakit noiz. Batzuk esaten dute berehala. Desaktibatuko da. Baina guk ez dugu lortu. Da geure burua ingenun baldintzatu. Hori aitortu behar baldin bada, aitortzen dugu. Hori da gure begatua. Hori da gure errua. Baina beste inork ez du egin hori. Beste inork ez du egin. Esplikatu daiteke. Justifikatu daiteke. Nik uste baietz. Arrazoiak egon bazeudelako eta badaudelako. Eta zuek gogoan izango dezue, hain zuzen ere osoko zuzenketak eztabaidatu behartzean garaian,
Eusko Alderdi Jeltzaleak ezer negoziatu gabe, jarri zuela aurre baldintza bezala, zuzenketa haiek atzera botatzeko, pentsioen igoera bermatu inbertzala. Legebiltzar honek martxuaren batean ebazpen baten eskutik, aldarrikapen haietako bat, zuzen bat lortu jozu, erdia, lau o bost. Bat, IPC izegokiona, guk presentatu ingo ginula. Eta Alderdi Popularrak onartu intzuen. Da debatea hasi zen. Gure errua zein izan da. Negoziatzen hastezeanean, negoziazioa aurrea dijoa. Eta beste variablea ondo neurtu ez geneulako, o gure indarrak ez dialako guk pentsatzen dugun ainakoak, alegina bai, baina almena mugatua. Da hori da politika. Da guk esplikazioa eman beharra daukagu. Baina esplikazio emateko bide bat izan daiteke, beste beste, taldeko batzuekin hitzeina daukat, eta bueno, alderdi barruan hitzeingo deu. Hitzarmena ezagutzen denean, ez ja 155koa, ikusiko dugu, noiz desaktibatzen dan. Nik ingo nukena da, behintzat proposamen hortik joango da, atalez atal, lurraldez lurralde, herriz herri, lortu dian partida nominalak, o ez nominalak, goizeko lehenengo puntuan ezkerraldeko udaletxetaz jardun dugu, hor lortutako konpromiso ekonomikoak, bertako udalei, o udaletan, o mankomunidadetan, edo batzar nagusietan, edo legebiltzar honetara, ekarriko ditugu, ezer gutxi, aipatu duzu, lortu dan hori, ebatzi dezagun. Jendeak esan dezan, aizu, pensiotik anazita, aizu, lortu dezutena ez du balio. Zatikan, behitu ze aldaketa demagogikoa egin daiteken, IPC-ren igoera bermatzetikan, momentu honetan, ja esatea, derrigorrez gutxieneko pentsioa 1080 ekarri behar dela. Hori eztabaidatu genuen, baina martxuaren batean ze erabaki genuen. PNV-ek mahai gainean jarri duena. PNV mahai gainean jarri duena. Horregaitikan, esaten dudanean, ez dugula bete emandako hitza, ez dugula, o ez genuela, behar bezala neurtu. Inork behartu ez gintuenean, inork, katalane behaiek esaten ziguten eta esaten digute atzo ere bai, atzo gauean ere bai, bueno, aleginetan jarraitzeko. Ez dute, inundikan ere, ikusten gure erabaki edo dana delako hori traizio bezala. Da guk aitortzen dugu, alegin guztiak egin ditugula, da ez dugula lortu. Eta agian, egin genezaken, baita ere, zail edo pausos pauso lortu ditugun, gutxi ezer gutxi hoiek, utzi, bide bastarrean, eta, bueno, ezerrez lortu, edo ekarri, o dana delakoa. Baina egin ginun alegina. Gio beste kontua da, zenekin egiten dan tratua. Alderdi Popularra ez genuen guk aukeratuen. Alderdi Popularra eta Rajoy beste batzu bozkatu zuten, guk kontra bozkatu genuen. Da alternatiba bat, posible zela, zuek, Elkarrekin Podemosekoak, ni baino beto dakizue. Eta orduko kalkuluak eta dana delako estrategik ere, sortu zutena. Eta guk, alegin horretan, beti aurkeztu izan ditugula, Euskal erakundetatikan, instituzioetatikan, elkartetatikan, bere bidea demostratzen duten hoien aldeko defensa. PNVk ez du beretzat ezer negoziatzen. Legebiltzar honek ebazten dituen proposamenen eskutik da gainontzeko instituzioen eskutik lanean jarduten du ia egi bilakatu daitezken proposamen horiek. Besteak beste baita ere aipatu izan danez, baita ere espetxe politika tokatzen danean. Zatik bestela gu perspektiba daukau eta gai hauekin txukun
jokatzea gustatzen zaigu. Zatik oso erresa litzateke erantzun gisa esatea izu zabaldu zukatea eta joango naiz ni atzetik. Eusko Alderdi Jeltzaleak ez dio inori esaten hori egiteko. Ahal baldin badu bea saiatzen da ate horiek zabaltzen eta politikak aldatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Egibar jauna. Erantzunen txandara